azokara gerturatu gara, oin udaberrixan murgiluta gauz, baina ja daueneko batzuk udarako produktu horreik buruan dakoi, eta gerturatua jakiteko zer dan oin saltzen da baina, nekasa isiak eta baserritarrek, eta zer dan udarako pentsauta goina, letxugia, tomatia, ondi dope, tipulina bakoi, porrua bakoi, hainbat produktu, hainbat, ensaladak osaketako hainbat ingrediente, dana eskura hemen azokan, eta ikustera etorriko gara. Zer dan nekazari eta baserritarrek saltzen da baina. Goazen? Jose Mari, hemen gauz, postuan beste aldian saltzaia egoten dan lekuan, eta, postua barazkiz beteta. Zer topa haueke? Zer topa haueke hemen, zer barazki egotzu? Danenti bizka, benda hona baki, txegoietak, porrua, letxugia, berakaz freskua, perejila, asia, azergia, holoko gauz batzuk. Da gero aparte, asia aparte landari ere bai. Honeik ondio neguko produktua dira, ez? Ondio... Honeko zeboietia da oine berritxa, ez dira neguko gauzia da oinikan da ona. Denbora gutxi faltako da, ez? Leizterra ziko zaila udarako tomate horrek eta... Hori da, tomatekin eguztu nik aberren hiru aste o... Ia mokaerako gehien bat, tomatia ziko da. Gentia, eskaketan dobia, gentia jago guakin dau, udan jaten dian ensalada horrek tomatiakin. Zain dare. Jende asko galdetzen dago, hasi zain dare. Oin bitartian, zer da geixen saltzen dana? Hemen esan duzu, porrua, zilga, zeboietia, zer da geixen saltzen dana? Danetik buskat, danetik jatzen da. Geixen bat letxugi bai, berakat, kipulina, roble, hoxe die, lazergia, saltzen dana gehien bat. Eta ez dakit, gaur egun eguzkitsua daku, oin aste hasieran zaparra batzu jauzi dira bai, ez dakit egualdixak zela eragin dauen, hortuan, eta oin datozen ustatan be bai. Bai, oin giroagatik, beti saltzen da generua, normalian ondo saltzen dugu. Bai, bastante ondo. Ez dago eragin handirik euki? Ez. Esalek kasu batutan gutxio saltzen dela, baina bestea normalia ondo saltzen da. Arazoik gabe. Oin ez dakit, hemen, atendio ingu baten bat, zeskaketan dozkun. Atendio tranquila, ikusi ingu. Ez da gura? Porruak eskatu dozku. Porrua berezitasuna dako, ez? Euskal Herrikoak oker sartzen dielako, edo, ez? Bestela, denporia pasatzen duia, asik, honek guten die poliki doblatzen. Oso ondo, itxi jendu men zeure lanien eta mi esker. Bale, eskerrik asko. Mariasun, ikusten du, ja postua utzik. Barazkixak izan dituzu, ez? Garri esik, postua utzik egoten da, bai. Hauten, ure barri oso neko pobri dauke, bai. Ez da, nero partien, nero bota, eurusek ero inzituen, eta nik guztien lurre zer astune dauket, eta urek itxoin jau. Zazoi honetan, bai, akipula barri behakatzak, bababaltzak, iderrak, eta ez oso, bai, danak bertan bera eskute hogein jan, bai. Egualdixa beraz, eragin handixe izan dago, ez, eure hortuan? Bai, denpori epez erikusi eukideu, bai, betiko morun sartu injoz generu eta, bai, ez da egon, ez da, bai, gutxi, bai. Zer sartzen duzu garaia honetiako, oiko urte baten? Oina, mendik aurrera? Ez, oina. Oina arte, horrek izaten diek eixen bat, udazken nien sartzen dienak, bai, bababal, zider, kipula, berakatz, horrek zera. Nik kanpo librien daukete, ez daukete inbernader horik. Inbernader daukena, baina geixen bat, sartu ziketzu genero geixau, baina nik kanpun hori sartzen du, bai. Udazken nahi begira, baina zera, zaru, abendu aldera, horrei sartzen die, bai. Atara dozun gutxi hori bintza saldu dozu, ez? Ikusten du, hau dana utzi dagoela, jenti ikusten izako orduan. Gutxi, ekarritxe gutxi, bai, baina pena da, ze lan haintzen dozu, maiz bat hartzeko, eta ez gau hartu aurten ez. Eta udara begira, tomatia, letxugia, zer horre ikuspen? Ontxe dator horrek, barrido sartzeko, generu, bueno, dion denbora hotza da, honek
gauza da eurixe, baina eurixe hotza da horrek bai frutak eta dana lori ederra egon zan, baina deskuetan basa, bai kerixak eta okaranak, dana botako itxu honek euri hotzonek. Zaitzu? Eta, bueno, oin, ja, landu, solue landu, eta ja, fan poliki generio sartzen patati edala, gauzak ereintzeko gauzak, bai erremolatxa, bai zanahoixak, eta bai pepino, kalabaza, meloie esparkatu, zera, kalabazinek, eta bueno, ja horrek udara ja datorren uda eta udazkeneko etorri bidagoen generio, ja piper, tomate eta horrek danok, ja, baina ondion esan dutena, igual San Isidro pasate lehenak bezatea guien San Isidrora, behire, hoeto izete zala, bai, eta ba, plasen, ba. Zeu aldiko menia, ondo urteteko udara begira sartzen dian produktu horreik. Bez, horreik temperatura epela eta eurizaparra batzuk engo balitzuke oso ondo. Ja, noiz behinka. Bai. Baina oin aspaldik urtitan, zera, gurien zuinek esaten dago, ni hona tortu nintzenin, berandu abastezin ure botatzen, ba, generuei ure botateko. Eta horrek, ba, zeo zer esan gure dago, lehen beste, lehen baitzte baino temperatura oso altu egin teitu. Orduen, landari bera ondatu intzen dago. Osea, landari bide dau bere temperaturi. Zezuk hartoba bat dauketzu eta kriston beru botaten butzu, babi loran bada lori botara intzeutzu. Temperatura altu. Orduen, ez dauketzu, lorek espada ez dau. Eta baulasen jogaketan gau bai. Ze aurre ikuspen egiten duzu? Udarako gentiai, guztien xako, ekarten duzun generua gentiak erosten dau? Bai, normalien esera eskertu biot dauketen bezero oso fine dauketen. Bezero, bai. Bertako guzteta jakona, urte askotako gainez, urte asko daroiegu hartan, eta bai, oso konforme sentidu hortan oso konforme, bai. Eta zer izaten da zeure hortuko erregina, zein produktu izaten da, tomatia izaten da, letxugi izaten da, zer? Bai, bueno, tomati oso ondo saltzen dut, gaina dauket neuk txin hasi hartzen dut, eta berakin jarraiketan dut, urte askuen, neuk zertzen dut, eta bai tomati oso ondo saltzen dut. Eta bai kelekak, eta bai jentiek apur bat entendi duten dauenak, hemengo produktuen eutako gustoru hau erosten dau. Zauketan dauenak, Kanpoko baino esan gure duzu? Bai. Topeta utzo bere gauza bere zixero, bai. Zer da, gentiek geixen guztain xakona, zer hartzen dago gustoren zeure postuan? Geixen gustatzen jakona? Bueno, idarrak asko gustokoa dira, baina nola ez dien merkiak eta lana daukien aletzen da hori, ba gentiak batzuk erosten dabe, baina askok ez hobe da kongelautakoak erosi. Eta freskuak edo beltzak baitxa aletu inbia da, eta etekina erdira etortzen da, eta hobe kongelauak erosi. Eta aurrera begira, udara begira zer zela dago zeure hortua, zer sartu duzu? Bueno, udaberia, udaran ataratzen dugu etekina, hortuari batez be, tomatiak eta solanakideak eta patatak eta dana bildu edo gauza mordo badarelako hortuan. Eta zemuzko usta aurre ikusten duzu, egualdixak, pentsatzen dut, paper importantia jokatuko dola, ez? Udarako, zure postuen eukiko dituzun produktu horreiri begira. Bueno, zebe, klaro que joketzen da bela, euki gendun martxua berua, oin euki dugu apirila hotza, maiatzetik bertati doiar, eta loratu dien gauza batzuk galduko dira, eta udakua pentsatzen du ondiokan udia etorriko dela, eta etorriko dela berua, bero larri segurazki, eta bueno, ondo jungo da ura baldin bado bintzet. Zein igualdi komeni da, usta ona eukiteko udako produktuari begira? Bueno, izen bida tarte medio batzun barruan. Berrogeita hamar etxako komeni. Ez lanerako eta ez baraztientzako. Eta bost bez? Bost bez. Berroitik edo 35etik gora dana soberan daude. Eta, karo, udan baldin badaude eta 10 itzen baitzu, gaizki gabitz. Eta eurizaparra bat edo beste, gutxi baldin badea baten bat komeni da, ez? Hombre, hori programo eta gabian, batez be, inorrei ez molestatzeko, zeiretatik zazpiretara edo ez dakit
15 20 litro edo holan. Bueno, Mikel, egonga, azokan egonga, barazkixa dauzela ikusi du, bueno, gauza pila fruta bai, baina gaztaia bai. Zein gaztai mota gotzue piletxo bat ikusten du hemen. Aukeran, mota piletxo bat. Aukera pixkat denetatik jartzen dugu, behi esniekin oindako gaztak, ardi esniekin indako gaztak, gazta berria, soitun indakoa, jende batzu gazta zarragoa nahi izaten du, gazta zarrare bai urte batekin. Gaurko eunen modan daun Idiazabal ere badaukagu, gazta berria, zarra berdin, gero batzu daude, ketua nahi izaten du, ketu ere bai, ketu gabekoak. Eta, bueno, gu nola Hernanitik gatozen, iparraldeko gine harreman pixkateo negozioa, gurason aldetik eta bator, eta iparraldetik gazta pixkatek hartzen dugu. Hemen inguruko produktua da orduan, ez? Hoi da. Gipuzkoakoa edo Gipuzkoa, Euskal Herria, iparralde ere pixka sartzen da. Eta zeintzu dira geixen, agentiak geixen eskaketan da, zer da geixen saltzen duzuna zuek? Bakizu, jentiak pixkat diru pixka behidatzaio, orduan behi esniekin pixkat merkexogoa da, oire saltzen da. Gero gazta bat ez oso fuerte, ez oso suabea. Tonio Artzaiarena oso ondo saltzen da. Hortara joten daue, ez oso fuerte, tarteko zeo zer? Igual bai. Eta, gero gazta berria hasten da nien, jendia estimazioa izaten duen, berria da nien, hoi eskatzen du. Eta gazta fuerteare bat badaukagu hola ondua, Emilio Artzaiarena jendiak oso usto.